Venga. Rápido, tengo un punto. Objetivo cumplido. Bueno, estoy haciendo eso, ¿no? Ya. Sí, remonta. Seigarren postua. Justu aurreko igandan etorri nintzen nintzea da. Lokata asko zehon da, gaur sobrare, asko lerro zehon da, eta gizon hobe. Barekin, norbait velozidan eta kozala astiratik da. Ni saionet ritmo hartzen, betire boni, pixkat gertu mantentzen lehenengok, asko jone ziren da. Eta ne ritmo hartu eta gero ja bengo orainan burumendea biden ja jone pixkanaka rekortatzen. Eta justu burumendiko gogoran harrapa da jokin. Eta gero ja benaka bota naiz, hanka galdu garren da azkenen lehenengo, seria gustora.
zeniko jari garanatzen dut agorta eta zupein urtarako iguera? Bai, egizan ez hautzen non. Hemen asko ebiritako geha eta orduan etxeko guztik egizan.